Atzera inde un diskursoan. Nik uste kontzientziak eta asko laxatu diela, euskararen legea, eta pixka bat administrazioa bere gain hartzen ditu hainbat eremu, eta bueno, horri balde desaktibazio bat egon da, ez. Baina da gehiago ikastolena aipatu zu, eta ikastolena da, netzako adibide bat oso argigarria, ez. Ikastola sortzea dituzte irakasle, baina bereziki guraso, euskaldun, euskaltzale batzuk, frankismo erdian, guraso hoiek danetik egongo zen, baina guraso hoiek normalen zean langileak, fabriketako langileak, bueno, jende arrunta, ez da jendea unibertsitatetik pasadana, jende horrek etzekin ezer hizkuntza ekologiaz, etzekin ezer, Fishman, txepetxe edo normalizazio legeak edo, etzekin ezer, zaukan sena eta intuizio potente bat, eta zen, gure seme alabak euskaraz ikasten jartzeitugu, ogugea azken belaunaldia euskara erabiltzen duna. Eta hori ikusi zuten amildegiaren zean. Eta hori zuen nahikoa argitasun eta nahikoa intuizio zena esateko, ez, bueno, behin behar ditugu, ezkuntza da bidea. Ezkuntza da bidea, izkuntza bermatzeko. Orduan, diskursoan galdu dugu, ez dakit, baina olako politikak aplikatzerakoan, esatea, ba, hegemonia ona da. Osa, behar ditugu guneak euskara izango dienak, bueno, batzutan, politikoiek aplikatzerakoan, beste eremu askotan egin da, Euskal Hedabideetan egin da, bueno, Aisia inguruko ekimenetan, bueno, badaude horrelakoak edo UEMA batek, ez, euskara hutsezko funtzionamentoa izan dezaketen herrietan, bueno, guneak, ez da, non, zehatuko da. Hori, administrazio hori praktikan jartzea, bueno, nik ulertzet oso gogorra itezaiola, bai? Oso gogorra itezaio, ez pasabe oso konbentzitu da zertan aizean. Eta askotan, horri inposizioa deitzen diogu. Bueno, hori gertatu da. Gipuzkoako diputazioak erabaki duen prentxarrukak euskaraz izango dira, gaztelerazko itzulpena aukera izango dute behar duen kazetariak erabiltzeko, eta hori inposizioa da. Ez hori da gune hegemoniko bat, nun euskaraz emango den informazioa, baina gaztelerak ez duen galtzen informazio horren trataerako ezer. Bai? Hor, hasieran burrumba bat egon zen, ez da izaz, izaz, gaur egun inork ez du ezer esaten. Normala da. Zer esan behar da. Esan nahi, ez, azalauki behar da esateko. Ez, bihitarra egin behar da. Bihitarra, hor dakazu entzuteko, azok nahi bazu, espainolez galdetu. Eka entzungo izu. Orduan, diskursua galdu da, gehiago da praktika horiek ez gala osartu egiten. Nahiz eta ikastolek segitzen dute, eta adibidez, hezkuntza publikoa D ereduan, bueno, ba, segitzen du bide hori egiten ez da. Baina gehiago da, konbentzimendua, emateo beti egeala kontrara edo guaigiria gure alde. Bai? Eta guaigia normalizatzen, injustizia sozial bat, edo politiko bat, ba, zuzentzen. Eta horri inposizioa deitzea da, netzako da, bueno, ba, o zure burua edo zure ikuskera oso minorizatu dago ezu, beste hizkuntzarekiko, edo oso kolonizatua zaude, edo ez duzu inor molestatu nahi. Zure lagun politiko edo inork kontra esatea zure ez duzu entzun nahi zure inork hori esatea. Baina, bueno, ez pasaude prest hori entzuteko, ba, behar bada normalizazioaren izenean jartzen dituzun lege horiek, azkenean desnormalizazioko legeak dira ez. Edo bertalik, arrisko hori badago.